hogei minutu, hogei minutu. Atxeden aldian ere gorde segurtasun neurriak. Batez ere goiko plataforman zaudeten hor. Eta gogoratu, amaiketakoan ere, lantegi honetan, alkola erabat debekatuta dago. Zergatik egingo zuen? Ez esan horrebakorik. Errezena egin du ordea. Ez da hori nik uste dudana. Ausardia handia behar du pertsona batek horrelako erabakia hartu eta aurrera erabakia. Ausardia. Hori ies egitea da emakumea, arazoari hortzak erakutzi eta aurre egitearen galtzipurdia erakustea. Ez dakit. Orain behintzat bakea izango da bajoa. Bai, bake santuan. Bejon de jola. Zuk egingo zenuke? Ni? Bai. Nik ez, ez nago pintzatuta. Baita zu? Ni ere koldarra naiz. Koldarra? Bai. Nire gatik duzu alakegiren gatik. Gu bion gatik, zu eta bion gatik. Arrazo duzu. Periren aldean koldarrak erako biot. Zurra guak ere bagara. Ordea. Izan ere... Gure aldean Felik pitzabela galanta zuen. Hori ere ala da. Eta egia galanta da guerearen gizan ederki izorratuta gaude. Izorratuta orain zuta biok baino ez. Feli orain libre da eta. Arrazoi duzu. Feli bendaki. Feli Zerretu? Noiz, nora eta zelgatik ezen dira nezer esan. Zerretu zen? Azper egin da zegoela esan zidan, nazka egin da, nekatuta. Eta? Bain, ni ere, ala nengoela eta bazterrak ez nazteko esan nion, gubezalako ez dutela ez nekatzeko ez nazkatzeko zupiderik eta ari gutxiago, aztertzeko baine. Atera zen duen zuroz geni hori. Baina, nintzen zi bakografia mirik egiten. Barka. Eta? Eta lanian jarretu. Eta dizu. Eta horregatik martirizatzen zara? Ai, lasai zaitez, Mertxe. Zuk ez duzu ezeren errori. Felik hartutako erabakia berea, baino ez da. Zu ez zara haren ekintzen erantzun. Ez dakit, Anamari, ez dakit, amorruan dizbegiratu zidan. Ne, Felik esakutzen zenuen. Aizek segituan eramaten zituen haren aserri bat buruzkak. Zio, sekula neure buruari barkatuko nik esan dako agatik egin badu egin duena. Lasai zaitez, neska. Bai, baina... Baiet ez, Mertxe. Ezin dut burutik ez. Ba, asko! Mertxe, asko. Egin dakoa egin jala. Felirenak ez du erremediorik. Eta baki bat hartu eta aurrera eraman zuen. Kitu. Ziur zaude? Sí. Ziur zaude zuke zenukera egin? Ez, ez ez da! Jesus! Vale. Kendure ematen dira! Eta biok egingo bagenu, biok bat! Kita, kita, zertu da burutik zan! Haz ez ustea lanterio. Eta herria, ez? Eh? Da estimaz genukera nagusia den horpegia ikusiko. Bisa joazen pena! Martxek eta Anamarik zer egin dutela, jainko potoloa, noraino iritsileteken jendearen buru falta, bi horiek Feli dura baina bizkorragoak zirera uste nuen. Arge dago, egizta kondizioa, misterio handia da. Komplementen, nortzatik izan pasatu zuen burutik bizango egin!
duzu horrekin. Arrazoia. Ez dakit, ez dut Felirekin gertatutako errepikatzerik nahi, baina... Arrazoia ez da paparrean arrodara madando mina. Nire nekatuta nago, ez pentsa. Jota nago, akituta. Badakizu, inoiz eskatu izan diot. Ustezko goikorri, joder! Ema izkidazu urte batzuk lasai bizitzeko, urte batzuk neure kaxa barduteko, lanik egin gabe eta sano, neure burua zentzeko adina osasunez. Urte bakar batzuk hori baino ez dizut eskatzen. Ertze. Ez dazko eskatzea zote dugu mereziala. Lehen galdetu duzu, babai, ez ozun dudarik eukik, mandoak gara gai. Beti albokorik behar ez duten mandoak gainera. Otzan eta prestu, azenario itxi eta makilko da franko jasotako mandoak. Eta horreko kesatzen ez direna. Oh, kesatu, nola ordea, arrantzika ala irrintzaka. Haundia denean, oituraren oitura, elefanteak uste du beti lotuta dagoela. Eta kasokatea ez da guinora lotua, edota preso duen horiak txikituan izango dute. Baina elefanteak uste du ezin duela jesegin preso dagoela, eta hor jarraituko du lanaren lana zuzko eta erotu arte! Jesus, beldurtzen ere egin hau zu. Nori irakutzen duz gauza horiek? Horeiz, elefanteak agara? Bajai daukagu orain ere. Zezun bat dakitzu zera nintu dut elefante? Horno? Ez, malu. Zurekin bare zantzo. Ez da gutzi ez, zuk barra egite bat ez duz. Eta nik zuri. Ez da gutzi ez norekin barra egitea edukitzea. Ez da gutzi ez. Beste batzu baino, hobeto daude. Beste eneko ere, ez dute asko balio norberaren kontrolamendurako. Arrazoi duzu, gu bezalako penetan bizi gara. Beti, penetan. Kantu hau bezala. Beti penetan bizi naiz mundu honetan. Feliren emengo pena gordea, bukatu dira. Inbidia diot. Inbidia apur bat, bai, bera libre da orain. Bai, libre bai, baina librea den koldarra. Ez! Ez da koldarkeria berak egin duena. Maiago nuke berak egitako egiteko adina usardia bilduko banu neuke. Berriro kontu egin duen. Jesus, Mari, zurtzara Feliren ainez berdina. Hori hola bada, Feliren eta zure ondoan, pasatako denbora gatik izango da. Irurek izan gara beti espare berekoa. Gutxi sentitzen naiz. Amerikabeko hogeian zara. Gutxik agian, baina ez dutaren urrengo ez hartu. Bolada txarren bat izango da? Bolada luze jotzen ari da, isiali oso bat. Bai, bizitza gogorra tokatu zaino. Tokatu, horixe da, tokatu. Guk jokatzea hautatuz dugun loteriak tokatu. Baratu zuzerren gaut eta egun geroari ezkaten dio da, ez da? Urte batzuk azke zeure kasa. Uskaria bat, baina egon zaitez horretan bai. Poetak dioen bezala, naskatuko zaituen zain bat zaude. Zaude nazai, zaude ziur. Askatuko zaituela. Zer bat, Kateak intzusiak baitira. Ion zain gorputzen. Lanak pertsona duintzen duela esan zigute. Eta mu sinetzi. Eta etxean ere berdin, familiaren karga guztiak gure bizkarrean beti. Langileak izan behar dugu, langileak duratzuak, eta senarrarekin, pazienteak, ulerkorrak, eta jakinak.
orekatuak, zentzutunak, langileak, langileak izan behar dugu beti. Emazte honak izateko zegin duzten txikitatik. Emazte ama errain honak izateko. Arabak errespetatzen. Pero guzti dikute eta behar! Eta hori, hemen Euskal Matriarkatu bazetan diote. Izo. Faltzai alderatzen gara beti. Hobe gure kontura inori lotu gabe bizibarina. Hori zen? Hobe gure kontura. Parde ez kontza baino, obetan ez pasar. Amaika Andre gaizok etxian badute! Zena harraren pardela zargoi, eta berte! Baldinero eskunik handi izango badute, eh? Ezkerrik asko batek izaldu palupete! Amaika Andre gaizok ikusten ditut nik. Bere bizi modua, zongi azperturi! Zena harraren pardela ere amanezinik. Nezkazarek ez dute horrela kolarik. Zir zar, gogoz egin zanpar. Parderez kontza baino, horrela nezkazar. Bai, baina nezkazarek dula zuek ere barazkate. Eta zerara. Patu horri lepoa moztuko da. Patu horren lepoa zugan dien bustanaren gizatazten da. Badak ez bezala, lehenko lepotik burua. Bai? Egun hilabete eta urte asko dira. Erreztan beti, bata bestearen atzetik. Nekatu da namo. Bestei emana bizi naiz. Aiei emana beti. Pelirenak unkitu nago. Kosta da kosta etera mediteken. Behingoa gatik neudiko menizaikana erabaki. Buruaz norben egin hori da, joder, Feli bezala neure buruaz neureak. Tunklemente! Ez ere egingo noren familia! Zein argo iso eta zimia! Eta hien gurasoak! Ezkerrak, aien jako jaunak, aien gurasoak, aspaldi bere ondoren omen zituera bestela azre lotza! Ez, ez, da ez burutik bera behar, bezala jazten diren bertxana joka, era! Bukekente, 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 mandotik zaldira edo ere mantena egiten dugu bere, obera, pentire gu baldin bagara pentsua partitzen dut. Pentsua partitzen eta baita azpiak aterare. Badeko baserri kumeak gara. Morroi, abeti morroi. Ai, egusain duko baituenik ez da jaio, bertxe. Obe hori buruan, zatzen bazen. Eta egin goa gero? Bakea. Egin da, akago. Ezin izango dugu batzera egin. Gaitxerri. Ez du buretari izango, ez da damuntzeko aukera egiteko. Bake, santua. Bio batera. Idiak bezala. Samari kontuetan edituak, ara? Oh, ustarri berari otuta dara magu denbora asko. Gaitu da lokariak hauzteko gara. Akuila baina segun falta. Gure buruaz geure. Hori da, hori da, geure buruaz geure. Zauden tokian zaudena! Begote izula peli! Zure mila goaz, Feli! Ez baitu inorra lintzuko! Ostia! Zerkan zailitzate, bordoia! Kontu zideri, joder! Bati irulau, bati irulau, bati irulau! Wow! Ez baitu inorra lintzuko! Nor bere lanpostura, mesedez, izkerrik asko. Adio!